Kaixo txoriene martitzena daukagu ja, hementxe, heldu da. Eta bi errezetakin gatoz, gaurkoan bebai. Nik gaurkoan ekarri dut errezeta bat, bueno, influentzia europarra daukana. Gruyer gazta, irugiarra, txerrigantza, hori bat itxeko. Bale, oso ondo. Eta ingot, behitxo, tarta bat, da pizza bat, baina ez da italiarra. Da Frantzia eta Alemania nortik erditxik dauen, bueno, tarta flambe bat. Ja. Ikusi oso noiz bai, hau nik uste txorienen egin dugula, eta duda neukan zurekin egin zan, nik badakit nik ez dudala egin, eta orduan uste dut agian jaionek egin zuela, baina hau egin da daukau. Ze gaina gero, bueno, kontatuko historia, eta bere, nik, bueno, oraitzen naiz honetaz, baina, bueno, bai, azkenean, pizza itxura badauka, zuko lan ezer esan gabe ikusten baduzu, esan gozu, pizza bat. Pizza bat, eta egisa da, errezaketa egon nintzela holan ikertzen, eta geixenok itxen zaben holan errezaldera jo, eta pizza orea erosi edo pizza orea egin, eta gero gainean osagaiak jarri eta erre. Baina gero egon nintzen topatzen, eta badau tarta flambe honen orea itxeko aukera bat, eta orea ez da itxen, pizza normalien itxen da, irina, ura, legamia, eta olixua, eta gatza apurtxo bat. Eta hau itxen da gurinakin, txerrigantzakin, arrautza apurtxo batekin, esnegain apurtxo batekin bebai, beraz, bueno, horia desberdina da, gero fin-fina geratzen da, beraz... Bueno, hoberena da kontatzea nola ingo duzun, eta horrela jongo garaia gaian sartzen. Oso ondo, kontakotzut. Lehenengo ingau, ore bat, irina sumendi baten bezala jartzen, eta beste osagai guztiak erdixan jartzen. Gurina, txerrigantza, gorringoa, gatza, ura eta esnegaina. Horia landu ingau eta gorde ingau apurtxo bat. Bitartian joango gara tipula fin-fin mosten eta minutu baten galdarrestatuko uretan. Irugiarra zati txikitan ebakiko dugu eta esnegaina eta krema nahasiko arrautz gorringoakin piperbeltz apur batekin. Gazta bebai birrindu egin. Orea pizza bat izango basan moruan zabalduko, gainean krema jarriko, gero tipula eta irugiarra eta azkenik gazta birrindua. 10 minutuan erreko 200 gradutara eta prest. Ondo. Beraz, labia prest, osagaiak prest. Bai, eta itxura esan duena, Patre, itxura badauka, honek hartuko duena da, pizzarena, baina ez dauka zer ikusirik. Hau esaten da, historiak esaten du, bueno, hau asmatu omentzan, hau berez Alsaziatik dator, Alsazia eskualdetik, horre, Frantziako iparraldean, hor mugaiten Alemaniaki, gaina izena ustez ezait, Flammkuchen. Flammkuchen da oso izen polita. Alemaniazko errezeta honen izena, Flammkuchen, bueno, azora herri iritzen zait. Eta, esaten da hori, pizzan lehen guzun batero dala, eta hori izaten zen, bueno, okinek egiten zutena, labea pizten zutenean, jakiteko temperaturan ero zegoen, egiten zuten hartu, ogi ore, pusketa bat, fin-fin. Pusketa fin bat, labera sartzen zuten, da ikusten zutenean, zeituan egiten zala, temperatura altuan egiten zala, inazek geratzen zela, labea presegoela, ogia sartu eta ogia egiten juteko. Gero pixkanak hasi ziren, ore honi, jake ore pixka sartzen zuten, jakiteko labea nola zegoen, gainean gauzak hasi ziren jartzen. Eta hortik, gaur egungo errezeta sortu zen, ez? Pasoko ez da zu trapotxo bat, zigor. Pasoko ez da zu trapotxo bat. Eta hortik, hori, pizzan itxura naz, azkenean, azkenean olako oinarri fin-fin bat, legamirik ez daukan ez da altzatuko, orduan izango da, pizza batzuk rebindikatzen dute, ez izan behar da, olako fin-fina eta kurruskari, berez kurruskari geratu behar da. Napoletanak eta honek izaten dira laulan potoluak eta ertzak, hau izango da fin-fina. Bitxo, nik ingotena da, eskuak, bero-bero daukoten ez. Hori, gurina eta txerrigantza urtu ditut, eskuan beruakin, holan nahazteko, eta hemen botako gutxinaka, ura, gero botako tzaue arrautzan gorringoa, izango da holan, orea euskorran antzerako igual, pizzan orea eta orea euskorran artian doian, ze-ose. Orea euskorrakin badoka, zer ikusi, honekin... Arrautzana, gurinana... Nik orea euskorrari esnea botatzen diot, inberdu da orea euskorra gaina urrengo egunetan. Esne gaina? Esne gaina ez da botatzen. Baina, esnea, baina azkenean esne gaina eta ura bota diosun nuntan, esnea izan da daiteke hori. Hori da, horregatxik. Asko ematen dien. Eta hementxe, zuringoa, kasunetan ez dugu erabiliko, eta gorringoa bakarrik erabiliko dugu. Oso ondo. Eskuekin, eta hau, gatza, piperbeltza, eta
eskuekin lantzen ibiliko gara. Beti esaten duguna, holako robot bat ero izan eskero, Hobeto. askartu egingo digu, garbitu, leheno bukatuko dugu, eta eskuekin beti, ni normalean gainera, gozogintzako liburu desente erosten ari naiz. Bai, Bai, ez da, eman ditor pixkatortik. Olentzero ekarri otzu edo, baten bat. Ez, ni ari naiz erosten. Oina, aurkitu dut honek, bigarren, egia da, mundu batea aurkitu dut horre, bigarren eskuko denda hauek, saltzen dituz daudenak, interneten daudenak, eta etxeti saltzen, liburuak sukaldekoa daude, dozenaka eta dozenaka oso prezio honean, eta oso interesgarriak, eta ari naiz liburu pila bat erosten hortik, eta bigarren erabilpen bat ematen, bigarren bizitza bat ematen liburu hori, ez dakit lehenago, egia da, jaso ditu danak etxean ikusita gero, sukaldean gehiagi zin erabili hori. Ez garbi zauzen, ez da? Garbiegi, nik uste dut, ez da, oparitu indien jendeari gaina, zuk horri ikustea badukazu, ez? Liburuak ia berri moduan daude ez dakit zer, eta gehienak berri. Gaina hori ez da, liburua berri dauz, hori seinale txarra da, ze liburua gustatzen bagatzu, horrixak eta ikututa egon bidie zikinak, ez? Nireak zikinak ez dizut esango daudeni, baina nireak daude etxian dauzkat, ez da izen bat dozenaka eta dozenaka liburu, ukituta. Eta dauzkat danak papeltxoak sartuta, honek postitak ero sartuta, errezetako lan inte, eta, nik normalean liburu hauek komunera juten naizenean, hor toki interesgarria da irakurtzeko. Egun karixa, eta zuk, holan, errezetak. Bai, errezetak. Tartea, etxean dokan lasai egoteko tartea hori da. Eta egia esan irakurtzi ditut, eta komunean bertan dago tolako postit, tolako paketetxo bat, eta juten naiz sartzen, eta nireak erabilia badaude. Egia esan, saiatzen naiz ondo zaintzen, ze badira altxor bat, eta gaina liburu hauek badira errezeta liburuak, beste liburu batzuk irakurtzen dituzu, eta gero jendeak ez dut uste inok irakurtzen duen bigarren aldiz liburuen bat. Ez, zera? Liburu bat. Bai, eleberrizak. Nik irakurri ditut, liburu bat olan gustatzen gatena bi aldiz bai? Ostra, lehenko pertsona, El Hobbit, zuk liburu bat, eta bi aldiz irakurri? Bai, nik irakurri izan dut, birritxan liburu bat. Benetan, Hori, inkesa bat inigo, txorin abildua ITV.eu. Idatzi mesedez. Benetan, baina nik liburuak bi aldiz irakurtzeakoak, nik egia esan... Eta pelikulak bi aldiz ikusi? Hori bai, baina bai. Eta bi aldiz, hiru aldiz negarrein pelikula berdinarekin? Bai. Eta parre ere, bai. Lehenko gunean iragarki oso on bat ikusi nagoen bigarren eskuko holan gauzak eta promozionatzeko, badauz plataformak bat saltze ituztenak gauzak. Eta, badau jende bat, ez dala animatzen hori erostera eta bigarren eskuko alban kontsumitzera. Eta iragarki esan oso ona, zezaten zauen, behituzu, hotel batera soiezen bakoitzean, itxendo zulo, 1000 pertsonak loin jauen, oe berdinean, edo hori, oporretan soiezenean, edo jateldozunean jatetxe baten, erabiltzen zu sardexka eta labana, 1000 pertsonak jandauen leku berdinean. Eta gero, kamiseta bat erostera soiaz, eta kamiseta hori ez jarriko zen norbaitxek erabili da, eta hoteleko maindiriak, azkenean dana garbitzen bada eta hori erabilileik, beraz... Eta ez bazarete fidatzen, erosita gero, zeituan zuek garbitu zazue, hori da, hori beti. Zuen garbikaria erabili, zuen gustoko xaboiak edo danako. Eta bai, pentsako baten oso ona, ze egisa da, azkenean, bitxu. Bigarren bizitza baten motia bai, jasangarrixa izatea, garrantzitsua da. Ni egizan erropa eta holan ez naiz, eta ez da behiratu ere, baina horrelako gauzak, liburuak, ez dakit, umentzako bizikleta, patineteak, eta horrelako gauzak, oso ondo daudenak, ze hor, askotan, umentzako gauza direnean, ez? Badaude batzuk, erabili dituztenak oso gutxi, ze umeak, umeak dauzkana badakize, izan dituena badakize askarrazten diren, umeak, eta pasapatila batzuk, erosi zenizkio noin dala 2 aste ondo zeuzkan, eta 3 astetara ja txiki, atzamarra hortik, eta zendu, baina erabili gabe daude zapatillo horiek. Eta horiek, ni banaiz olakoak gauzak erosteko, eta bigarren bizi bat eman, prezioz ondo ateratzen da, eta naturei ere horrekin lagundu iten digula. Bai, eta betxo, nik lagun eskutu batein dauen Gabonetan unibertsitateko lagunekin, eta izan zen lagun eskutu xugurra. Orduan egin gauen dana, gauzi esan, eskatzula zuri izen bat tokatzen, hau da. 15 baldin zen afari horretan, eta aurreko egunean batek esaten zen, ezin askoan, etzan lagun eskutua apurtzen, zezuk, itxen zen opari bat, neutrua, edo zeinen dako. Orduan, gero, sartzen gauen olako, sakarrontzi poltza baten, eta bakoitzak hartzen zauen, holan, atalatzen jatzen. Hori da. Eta, holan, reglia edo, izan bizala gauza, zure etxekoa ez dozuna hainbeste erabiltzen.
Orduan, jo, jendeak erun zaren batzuk igual liburu xar bat, eruen, eta jo, gero eraman zaren batek proiektore bat, beste batek ez dakize, beraz, bueno, ba, horako bebai ekimenak politxa diez, azkenean, gauza bat zentzuduna, zuk. Osa, ez zaborra ez. Baina, ze jendeak zuk ikusten duzulako, erropa kontenedoratan da egoten dana, jo, jendeak eruten dagoela gauzaia, apurtuta trapotara dago da. Azkenean, zube bai, ez dakit, zehose oparitu biosunean, zehose emon biosunean, ba egoera honian egotia ez, hori behintzat. Gure laneko kontuak sartuta, sukaldetara sartuta. Zenbat tramankulu dauzkagu, denok orokorrean, ni tarte saltzen naiz, sukaldean erabiltzen ez dituguna. Zenbat gailu dauzkagu, erabili bere gunean erosi genuela, agian erabili genuen da ez, eta gero hor dago, egia da, noizean behin, agian erabiltzen dozula. Baina zenbat tramankulo ditugu, jendeak hor armairu batean tokia okupatzen, eta horrei bigarren bizi bat eman bat zaila. Eta egia da, sukaldeko tresneri pila bat ere, horrelako bigarren eskuko toki hauetan ere, pila bat egoten dela, oso ondo dagoela. Eta, bueno, haizu... Aprobetxo hain bidala. Hombre, bota bintzat ez da bota behar, eta horiek erabilin behar. Hain beste kontsumitu, azkenean dausen gauza bai, erabilin bidea. Hemen gure orea, bueno, prest, biguntxo dauz, azkenean gurina erabili dugu, esne gaina, ez? Eta honek testuri hartzeko edo, bueno, trinkotasuna hartzeko, ostu ingo. Beraz, egongo da, hori, 20 minututxo, 30 minututxokin, ondo, eta bitxartian prestatuko ditugu, beste osagai denak. Bai, hemen Patrik ekarri dituena, betegarri moduan, irugiarra, gero gazta eta antzeko olakoak izaten dira, bueno, bai, eskualde horietan, ez, Frantzian gaude, eta hor asko erabiltzen dena. Eta gazta erabiltzeko garaian, bueno, hor, esaten dute, gruyerra izango zala, gehien erabiltzen dena errezeta hontan. Bai, erregez. Bai, erregea, eta bueno, hor, nik enekena 2022an, hor badago Conde Nest Traveler aldizkaria. Bai, esagutzen dut. Eta horrek gruyerra esan zuela munduko gazta on izendatu zuen, munduko gazta onena izango gazan modu bat. Munduko gazta onena? Bai. Ez dakit, onena ez dakit, zaharrenetakoa bai, ze lehen idatzia badaude 1115 urtekoak, non agertzen da nola gruyer gazta egiten zen. Baina hori gustotarako, ez beti izaten duguna, gazta bat, ezeike konparau gazta urdin bat, gruyer gazta bat, edo burgoko gazta bat olan freskoa, ez? Bakoitza bere tipologian ona da. Patria, askotan aipatu izan duen, egiten direnean munduko gazta lehiaketan. Munduko gazta txapelketa egiten da, ez? Eta hor bakizua, txapelketan egiten direla, egoten dira atal ezberdinetako gaztak, ez? Da, gazta urdinen aldatetik, gazta onduak, gazta freskoak, eta bakoitza lehiatzen du bere kategorian. Baina gero bai egiten da, puntuak eta orokor bat esan zein da munduko gazta onena urte horretakoa. Eta hor egiten dena da, gazta guztietatik puntuak eta handien hartu duena hori izendatzen dute. Hori da munduko gazta onena? Bueno, agian urte hortan hori izan da, baina hemen gruyerra esatea munduko gazta onena dela, bueno, hori, zuke Patrik esan duena. Gustuen arabera, batzuek gustatuko zaizkie gazta urdina, beste batzuei Idia Zabal erako, ero gure hemengo erronkari erako onduak, beste batzuk izango dira zaleak gazta freskoak eta jateanak. Bai, eskenean gustuan arabera. Nik hori joan nintzen Bilbon inauen alako gazta lastaketa bat. Kata bat, eta han zauzen 12 gazta. Orduan zoien, batetik 12ra gogortzen. Azten zinolako burgoko gazta fresko batekin, eta bukatzen zinun gazta oso gogor batekin. Eta nik pentsatzen gazta urdinak ziela, topian zauzela, ez? Izango zila 12, baina badauz batzuk askoz fuertia bak diena, ez? Horan, igual, printzipioz ez, baina gero datorrela horan sorpresa moduan, eta nik beti izaten dut, Deniz, nire mutila, 8. ero, zen zaren? Nahikoa. Hemen gelditzen az. Bai, eta nik bukatu nahi neriak eta beria, baina bai, azkenean, eske gustua da. Hor, anekdota daukat, 2014a ustut izan zela, eki jaio baino lehenago, Bretainara junginen udan oporretan, eta, bueno, merkatuak eta gustatzen zaizkigu, ez? Eta nire bikotea oso gaztazalea da. Eta joan ginen olako merkatu batera, eta erosi zuen olako pixkat, gazta pixkat danetik, ez? Erosi zituen hangoak. Bueno, furgonetan utzi genituen, eta hori papelarekin ondo bilduta zeudela, eta hori furgonetan utzi genituen, joan ginen herritik buelta bat ematera, oso herri polita, enaiz goratzen duen zen, baina han Bretainian kostaldean, furgonetara bueltatu ginen ireki atea eta zain duen, nio!
zer da, hau, usaia ez, ura zan atza oso fuerdia zalako, gero egia da, eta aurkitu genuen zein zan, ostra, ura jan, eta esateko, astana musurik ez, gaur ez. Berakatza moruan, berakatza gaten dut. Baina oso potente. Gero egia da, zaporea etzan hainbeste, baina usaia oso fuertea, eta esan duen apate, bueno, gaztan mundua zoragarria da, eta batez ere, zoragarria zeatira, daude delako, gazta pila batera ezberdinetakoak, eta nik uste munduko guztu guztiak asetzeko modukoak, ez? Hori politia badauka, ez? Hola izaten da. Hemen gure pizza ingo, flan mutxen pizza. Orduan, horian, tomatia eta gazta erun biharrian, eruten da olako, karbonara saltza izango basan moruan, hau da, esne gaina, piper beltza, eramaten dago gorringo ebai, eta gero gainean, irugiarra gazta eta tipula. Baina tipula, joaten da, holan galdarrestatua 2 minututan edo, gogortasuna eta holan kentzeko. Orduan, ura irakiten, gatza, eta hau esebe, minutu baten ostian edo, hori, jaso ingo, honekin bertan da, indarra kentzeko. Gure etxean estan gustatzen crunch puntu hori kentzeko. Hori da, crunch puntu hori kentzeko, nik ikusi dut bebai jendeak itxotzela entzaladei eta. Entzaladako tipulai hori egin. Niri gustatzen bat cruncha. Entzalako kipulai fuertia bada, itxurri azpian jarrita, irestontzi batean, urakin kenduta, bizitasun pila bat kentzen diogu, eta crunch puntu bat kentzen diogu. Urrotzarekin bakarrik jarrita, itxurri azpian pixka bat, puitu, hartu garbitu pixka bat, gero ondo lehortu, eta horrekin, kipulai. Horrekin kentzen dio, nik kipula beti jarri dugu bere hortan, gordina. Baina basada ere holan pixkat, nik inoiz, kipula amanean, kipula gorria hartzen duenean, gure kipula morea hartzen duenean, da ura bixia da. Nik horrekin, gaina, zientifikoki. Gure umia katarroa daukatenean, kipulan platera beti ondoan. Zuriakin, ero etxeko morearekin, ez da berdina, ez dut gutxiago etxeko morearekin. Nik ez da zer daukanarek. Ni hor, ez dakit, norbait aritua bada hortan mesedez idatzi. Txurien abildua egite puntuz, baina nik egia esan, gure aman etxeko kipula moreak, moztuta fin, han, oeo ondoan plater batean jarrita, txikiak ez dut gutxia egiten du. Kendu ez dut gutxia egiten du. Eta benetan gaua, txikia ibili da neumoniakin gabonetan, eta latza hori gau guztia, go. Azkenean berak ez du atzedenik hartzen, ondoko ez du atzedenik hartzen. Pasatzen da. Eta, kipulakin, hobeto. Hori da, kipula, hementxe, hori, 2 minututan jarri dugu, eta ikusi bakarrik 2 minututan bebai, zelako saldatxo egin dan. Zaporia emoten dotza, eta, usaina, etorten jaku bakarrik kipulena. Beraz, goiaz beste osagaiekin, eta ingo duguna da, ebaki irugiarra, ingo ebaki pizza bat izango basan moduan, beraz, lauki txiki-txikixetan, eta gero ingo krematxua, bale? Bale, hau gero gainean ez da bere hortan junda, hau ez duzu galdarrestatuko, ez, hau, osondo. Olaxe. Bueno, gurruiarekin zenbaki batzuk ekarri dizkizu, eta gurruier gazte egiteko, behi batek, egunean, 1 kilo belar jaten ditu. 1 kilo belar, janen bidi, Behi baten zeko 1 kilo zei izango, padre. Zu eta nik gazta... Behi batek zema pixatzen dau behi batek, gutxi gora era? Behi batek, segun 600 kilo, segun kanalian, utzik, Osa, jaten dau bere pixuan... Gure zenbakiak ere, ni nahiko nituzke jakin guk egunean, zenbak jaten dugun. Ez pentsaba, inbeste izango den. Patri, zu pisatzen dozuz, ez dakit, 200 kilo. Zu pisatzen azten bazara, egun guztian. Nik 10 kilo ez ditxo jaten. Osa, behi batek. Txon. Ez? Behi batek pixatzen badau seiregun da. Jaten baditxu, nik da, hortik gora, pisatzen dauz behi batek. Hortik gora, txaula. Baina, hau izango da, behi hauek, esnedunak emateko esnea. 25 litro esne ematen ditu egunean. 1 kilo belar, 25 litro ur, 25 litro esne horrekin. Hora di, zenbaki? Badakizu zenbat litro esne behar diren 25 kiloko gazta bat iteko? 350. 400 litro. Urbile-bile. Ia. Orduan, zenbaki hauetara eta nik esan dagoa, nik nahiko nuke jakin, nire gozarian, tostadak eta hori, 400 gramo izango dio tontoka. Gero, kafesniarekin hori pixuan sartzen da, ez? Bai. Goizerdian sagar batero zerbait fruta jaten duguna. Eraten dugun ura. Gero, baskariarekin razio bat lekak danadakoa 300 gramokoa. Arraia aragia 200 gramo. Gehi jogurra, gehi ogia.
Gero, arratzaldean, zerbait jaten duela. Hor, krukutz, igoten doa. Ez dakit zenbaki horietan ibiltzen garen, guri ere, seguru behi horiei bezala eskaituztela esplotatzen. Sigur ez, baina, bueno, horre sartzen ditugu guk ere gorputzean kilo batzuk. Sartuko ditugu, bai. Hombre. Jendia hori biltzen da, nik ezagutzen ditut, batzuk kirolarixak eta dienak, hori janarixa pixa bitzen da benak. Zu egoz nien demora dat pixatzen, Izan sasoi bat bai pisatzen duela. Orduan, igual jakin gozu, zenba jaten zinuen. Baina, ez da bali esateko. Orduan gitxi, nik orduan gitxi sartzen nuen. Pisu gitxi aukeran, betiko zer. Ni, benetan, heldu nintzen momentu atera, pixkat obsesionatu nintzela, eta baskaltzen hauenean, ja egoten nintzen meriendan pentsatzen. Zer neukan meriendako. Niri hori pasatzen jateta, ez den asgo ze bizi, Nik oso gaixi pasatzen, nik esan, eta nik, bueno, humorez nik ondonena, baina nire lagun bat, egon zen, erabat ospinduta, egia esan oso emaitza honak izan zituela kirolean. Baina bere bikoteak esaten zian, Miki, jantzazu, ogitarteko bat, ez da, aguantatzei zuri. Benetan, afaria jan eta ja gozarien pentsatzen, juten zen bere zerrendara dietista jarri ziona, ea bihar zer zeukan gozaltzeko afaldu ondoren. Eta ohera juten zen, ez eta zeitun ohera noa, ze ez nahi geratzen manak, behitzan lona hola ez du pentsatzen janarian. Eta, kirolarien bizitza, hor da, badauka, sakrifizioa bada, ez da bakarrik entrenamendua, Ez. Eta hori tartean da, eta horregatik utzi nuen nik goi mailako kirola. Horregatik bakarrik, emaitzak oso ona jarraitzen ziren izaten, oso ona nintzen, baina enuen nahi sakrifikatu jatekoa, eta... Ez daukau, inungo zaban. Hementxe ebeitu, dauzkat bi esnegain mota. Hau da, esnegaina freskoa, hau da, tetrabriketan eta etorten dana. Hau da, esnegaina normala, kosinatzekoa, eta hau da, esnegain freskoa. Krem fresh, moruan ezagutzen da holan merkatuan, eta da, krema hori baino, askoz be lodixaua. Orduan, saporia bebai da apurtxo bat garratzaua, eta bi esnegainak. Nahasingo ditugu, arrautza gorringo batekin, eta piperbeltz pila batekin, eta hau izango da, gure pizza horren oinarri. Pizza zuri bat ere, honekin balioko liku egiteko, ez? Bai, hori da. Azkenean, hau da berdina, ez? Hori da. Bueno, gurruiarrekin azken berezitasuna izena nundi datorren, eta hau izan zen, Gruerius erregea jarri zion, eta, inguruan, hor bagizu herria Gruierrekoa, eta han, kurrillo bat, egan ikusi zuen, kurrilloa da... Kurrilloa da, egazti bat, egaztia, kurrilloa, ez txikia ez, grulla bat. Erderaz da grulla, eta frantzesez da... Kurrilloa esan duzunez. Grue. Bai, kurrilloa esan duzunez, imaginatzen zure txikitsua. Illoa, kurrillo. Bueno, grulla bat da berez, eta hortik omen datorrela izena egan etorri zala ikusi zuela, eta hortik Grue eta ez dize, orden hango gaztei horrela deitze zaie. Kontua da, errezeta biteko, gruierra espada daukazue, beste edozein gazta holan pixkat, nortasuna daukala eta aldala behi gazta bat izan da dila oberto urtutzen dela, ze azkenean, bagizu hauek ardi gaztak eta koipetsua bat dira eta ez dute hain ondo urtutzen, holako edozein behi gaztarekin, mental bat, holako edozein gazta balio digu, Gruierra ez da inerza aurkitzen, baina beste batzuk, ponterakoak, erolako, badaude hainbat... Mental gazta bai, aurkitzu zeike oso erresa eta oso aproposa, bai. Eta hainbeste, hitzegin ez, Gruierran inguruan, proba behin biko da. Bai, a ber, 2022an munduko gazta honena izan zen. Ulertzen dauzagatik. Txiroen badago, esaera eta askotan esaten dana, ez diote ondo zapore hartu. Azala jaten da? Beitu, honen inguruan hitz egin genuen, azalak, badaude jendea daude, badakizu gaztetan, hainbat eta hainbat azal daude, eta batez ere batzuk kimikoa direnak, horre plastifikatua direnak eta horre nabaritzen dira honek. Baina badaude bestat, gure idia zabalan gaztan gazta ez, azala ez da jaten, guk ez dugu jaten, baina jan liteke. Bai, jangarrixa da. Ez dago ez pasako. Ez? Baina gero bestatzuk, nik uste dut neko begibistakoa direnak, ez? Holan, plastifikatuak, gero parafinak eta erabiltzen dituzte, azkenean ez dutena nahi da kanpoko ez sartzea gaztabarrura, boiek nik uske jango. Duda izan ezkero beti, ez jan. Baina beste hauen nola da, txuri hauek borobilak... Kamen berraketa. Kamen berraketa horrek, bai jan behar da. Nik ezautzen du lagun bat, kendu iten diola. Ez gainera hori salien dauz, apore dela, kontzentratua holan. Hor da, hor. Zego xua. Eta ero esaten dizu, lizundu egin da, kanpoan lizuna egin da. Bueno, gazta urdina zer dira ba, lizundutako gaztak azkenean.
ez? Barrukoa hori lizuna da, nahita sartzen zaion lizuna. Hori da. Bueno, eta jogurra zer dauka, ez? Hor, lizuna baita, Legamia, bifidoak, biziri daude, Bueno, goiez hemen gure gaztakin, bukatzera, Bai? eta bitartean, bueno, eitxoin gau, orea guztira egin egon arte, Vale. eta gero tokaukaku, orea zabaldu, pizza flankutxena osatu, eta berriz labara. Hau, lagungarri bezala holan zerbitzatzen da, gero igual ikusiko ditut osagaiak dauzkadan edo ez, holako entxaladatxo batekin zerbitzatzen da. Vale. Itxen dauen, normalien Frantzian gauzen ez, badakitzu entxalada, holan, osto berdiak, eta siape hausera holan maonesa batekin, edo Osa, ospin olio batekin, bai. eta Vale. listo. Baina, bueno, nik uste dut ikusiko denbora esondo gabizena ez. Beteko du, lasai jo. Oso ondo. Bueno, hemen txauko horia asko ez da gogortu, baina bueno, apur bat ostu da horrekin emongotza holan gorputza. Orduan, paperian bertan eingo erre, mentxe irina putxo bat zelandu inbidogu, eta hori, fin esan doztazu ez? Oso fin. Probau dozu, zu horretik ibiltzen zara, holan udan eta Frantzia aldian da ibiltzen zara karabanekin. Ez, baina ez dut jan, hau sekul ez dut jan. Ez? Umiek guztoko gaken hau, Seguro. Irugiarra, Baina pizza izan da. Hori da. Pizza izan da. Baina egia dau, sartaian egiteko oso ideia hona izan da. Hau nahi izan ezkero sartaian egin, izango zen orea hartu, lusatu, fin, sartaia bizi jarri, alde balde lehengo egin, bigarren aldea buelta eman, eta gero gainean jarri gainerako osagaiak, eta gero bi aukera, nebo zuen pixkat gazta eta urtutzea tapa jarri, eta bestela sopletia, nik etxean sopletia haukat, eta sopletiak ematen dira lan gainetik, eta horrekin geratzen da, gainekua behin da. Pentsatzen gatzu erdi xaitzen bau. Zenik, beti haundialdera joten dutela, baina... Baina, berez, horrekin, hau fin atatzen baduzu nik uste dut lauki guzti hartuko dizula. Horregatxik, baina ezkelen, hau binauen bixak orduan ikusi dut, ez zala oso aproposa estrategia. Beraz, joango gara fintzen. Bueno, oin beste gai badaukagu, eta benetan interesgarria iruditu zait, 2025 urterako, Erresuma Batuako eskola guztietan ja hasiko direla ematen, gorren hizkuntza, orduen zeinu hizkuntza aurrei erakutziko zaiela, eta hori, aspaldi eskatzen zen zerbait omen zan, eta gaur egun eskainiko dela. Nik bere garaian gure, nire seme nagusina Maiur, gorra guk ez genekien hasieran uste genuen belarri batetik entzute zuela, hori esaten ziguten, guk esaten genuen, ez duela entzuten, ez zuela kasurik egiten, da, jarri zioten belarri batean audifono bat, baina kontua da, ibili ginela ia 3 urte zeinu hizkuntza erabiltzen, eta nik horbe enekiena da, zeinu hizkuntza da... Berazuk bakizu? Lau, ja astu intzai, petxu. Dira hori... 14 urte erabili, ez dugula erabiltzen. Ez tozu semiekin berbaitzen edo. Ez, oina implante dauzka. Gero kontu batu ziren, 3 urtekin ez duela entzuten, implanteko kleara jarri zizkioten, eta oin, hortik aurrera entzuten du, eta lehen ezian kasu egiten ez duelako entzuten, da ero oin ez dite kasu egiten, nerabea dalako. Naturaltasun, guztiarekin danok egin dugun moduan. Hor, geratzen zizkit, aiz batzuk, ez dakit, aita, ama, gero zegoen amama, aikite... Txoriene ez dakit. Gauza batzuk eta badauzkagu, oraindik geratzen die, baina, egia esan, ahaztu zaizkigula pilat, eta egia da, ondartzara juten garenean, uretara juten garenean, karo, uretara implantekin ezin da sartu. Eta zerbait nahi badiote zan, ezin dut, eta egia da, hor, pixkat, agian, faltan botatzen duana, gorren hizkuntza, oin, erosi izkigolako funda batzuk bereziak, uretarako babesteko uretarako balio dutenak, eta horiekin babestuta uretan ere implanteak izan alditu, ez? Baina bestela, ez da gaizki duditzen. Hori bai, herrialde bakoitzak jenteak uste zuen gorren hizkuntza herrialde guztietan berdina dela. Bakoitzak bere... Bakoitzak berea dauka, orduan, nahiz eta signo batzuk, batzuk berdina dira toki guztietan, ez pentsa, hemengo gor batek zeinu hizkuntzara ibiltzen duenak, ulertuko duela, ez dakit, Alemaniako gor bat, Estatu Batuetako gor bat, ezberdina dira, eta hor bakoitzak, nahiz eta esan dakoa, hitz batzuk badiren berdinak, denak ez dira berdinak, eta horre ezberdintasuna daude. Betxu. Eta euskeran badau edo gazteleraz inzeinuzuk ikasi? Nik euskeraz erabiltzen nituen, hor badau, Julenekin egon zen, Durangoko azokan, ondoan zegoen atara zuten liburu bat, indakoa
ipuinak gorrentzako euskeraz. Eta izena gaina Txano Gorretxu. Txano Gorretxu zan bat, eta bestia zan hiru txerritxo gorrak. Eta bai horre hon zan mutil bat, izena, gaina apunta dut ekarri du, Julian izenekoa, eta berak idatzitakoa, berak gormutua da, eta berak idatzitakoak, eta nik uste dut interesgarria dela, eta ni lehenengo entzun dudanean, irakurri dudanean notizia hau, ari direla gorri hizkuntza sartuko dutela, duela, ez da, egun batzuk, aste batzuk hitzein genuen, nola gaur egun, jente asko nerabea, jente gero eta gehiago kaskoekin dabiltzala, eta hemendik 50 urte barru, arazo handia ongo dela entzumen kontuekin, eta nik gehiago hortik uste nuen zijoala, ikusi dutela, arazoa ongo dela hemendik urte batzuk barru, eta bada espada jakitean da. Egin dauela, nik normalien musika entzuten dutenean eta mobilean, agertzen jat normalin, igual alertan bat edo, ja, 7 egunez, basabiz musika oso altu entzuten, da... Eta abisu ematen dizute? Bai, abisu ematen duzte. Eta nixean behin bilurra saltzen jat. Pizza prest ikusi duzuen moruan, oinarrixan jarri dugu hau kremia, gero irugiarra, galderreztututa zauen kipula, eta gazta. Eta ontsa behin gau, erre? Hor, garrantzitsua da oin Patrik ingo duena. Bandeja labean dago, temperatura altuan, bero, eta hor saltzen dituzte baita pizza egiteko, oso pizza salea basarete, harri bereziak, labean sartzekoa pizza egin behar duzuenean, horrek temperatura altua hartzen dute, eta hor garrantzitsua da, bekaldea ondo txigortzea, Orduan, kasu honetan, egin beharrean bandeja hotz batean, jarri hemen berora, eta labera gero. Eta inbiosuena da, labereko, paperian jarri, zuzenian. Bai, hori da. Ze bestela ja, horia holan mugitzeko. Olako pala, bate, jendia etxian badaukala, beste gatxeto dietako olako pala bat hartuta pizza. Bai, paliakin ez da, beste, trebia be izan bizara da gu ez gara oso. Ez, hortan ez. Irekiko izutau. Bai, eta esan dakua, 10 minutu, 220 gradutara, eta segitxuan gauz. Pizza bat ez da, baina pizza bat izango bazan moruan, egin gau. Nola da nire horrek rilak hori musika gabe iten dena zaratakin? ASMR. ASMR. Hor, Sestaoko Baiont institutuan, joan nintzen horrelako euskararen egunean ematera show cooking bat, eta ASMR ez da izen bat aldiz atara zan. Ni helen guzina da, hango irakasia eta esan zuten, bidales ez dan argazkia, bai, astu jaten esatia, bai. Bueno, ba. ASMR, ASMR cookingo dugu oin hau, dauen beruak. Ba dau, Dau, berua, bezain? Goxua. Oso goxua, kipula. Eskuetan erratzen dira, baina oso ona. Zuzauko zuen. Da, arresa, jen ikusi zuen. Nik ingo ditut horrelako iasko makiltxo batzuk, gazta saltzarekin, nik ere hemen, gazta ez dut erabiliko zuk erabilzun berdina, kasu honetan, horrelako, nola da, parmako gazta bat erabiliko du, eta erresa da ingo duen errezeta, kontatuko dugu izuet, nola ingo du. Lehen bizi, paparra ataletan moztu eta ontzen jarriko dugu soja saltza, jerez ospina, azukrea, kipula, arrautza, baratxuria eta arteo almideoiakin. 15 minutu horri izango dugu, eta aldamenean saltza moduan eramango du, salda, gazta, esne gaina eta azukre pixkatekin indako saltza bat, eta izango da behin onduta dagoenean gure oi askoa frigitu eta saltza honekin zerbitzatu. Oso erreza. Tiktau. Oso erreza. Zandako lehenko, oi askoa ingo duena da, ataletan olan luzengak, izango dira makiltxoak ero deituko diogu, ero atzamarrak, ero fingers esaten dinak, eta ingo du, zerekin ondu, baratxuria, kipula, eta gainerako ongarri guztiekin. Birrindu, nahi izan ezkero eukite mazolako foto bat kipula lehorrana, horrekin ez da berdin geratzen, baina erabide alduzu, eta gero gazta saltza batekin esan duzu zerbitzatuko dela, ez da? Bai. Nik gazta saltzak eta, pila bat ikuste ditut, supermerkatutan eta pila bat dauz, horrek azkenean kimiko eta pila bat izate dituzte, orduan ez da umerezi, eta etxian itxen bazue, kristoneko desberdintxasuna da, gauzik horrek egingo dauen bezala. Nik askotan ikusten dutenean, gazta saltza bat, normalian, errezeta asko izaten die bexamela egin,
hau da, gurina, irina eta gero esniak irein, eta gero, gazta birrindu apur bat bota. Baina nahi badozu benetan, benetazko gazta saltza bat, honena izango da gazta urtu, esniakin edo esnegainakin, eta horrek emoteko gorputza, eta hori bai izango da gazta saltza apartekoa, ez? Eta erraza egiten. Baina, ikusiko zua, egon gana da, hor salda pixka daukat, eta hor urtzen jarriko gazta, gero esnegaina botako diot, eta gero pixkat, ikusten mogolan, pinportak eta esateratzeko, irabia gailuarekin pasatuko du, eta listo, eta horrekin normalen nahikoa izaten da. Mexikon badauki honek natxuak eta guakamoliakin zerbitzatzen dienean, nolako gazta saltza bat bai botatzen jako gainetik, ez? Eta nik lagunei inotzien behin, gauzen txoko baten, lagun baten txoko baten, baina, afarixan, ingauen baskarixa, eta gero kopak, eta kopen ostean geratzen da hori, giro hori, ez tozula nahi berriz, baseikintzen ibili nahi, da kosinatzen ibili nahi. Eta jendeak nahi zaren zehose, horan askarra. Eta bitxu, mikrowinla bat bataten. Esne edalontzi erdi. Eta mozzarella gazta hau saltzen da bena paketetan, hau da, birrinduta datorrena. Edo lau gazta horrek, horri bota, mikrowin labian minutu bat edo bi, temperatura haundixenian, daukotzunean, nahasi, eta geratzen gatzu, holako gazta saltza lodi bat oso goxua. Eta 2 minututan egin jozun gauza da. Gauzuk besta ez tozu asko geisha... Mikrowin labia ez du bereneko, baina zutan egingo du, eta azkenean ez dauka inungo misterioik. Hemen, oiazko ontzeko, esan dakoa, daukau kipula, paratxuria. Hau da, holako jerez ardo bat, holako ikutu berezi bat emateko, soja saltza, gatzik ez diogu botako orduan, soja saltza. Bikain. Azukara pixkat, holako hautzean doana. Gero, hartu almidoia korputza emateko, irina nahi izan ezkero ere, irina erabili alduzue. Eta arrautza bat irabiatuta. Arrautzia bertan marinatzeko bai. Bai, hau izango da, frigitzeko erabiliko du nolako geruza eramango duen oiazkonek, hau da, honek marinatu ingo du, baina gero hemen doa frigituta. Horako gabardina bat. Gabardina hori da, hau izango da ingo duguna. Orduan, oin hemen ingo dituguna da, oiazko atalak xerratan moztu, ataletan, eta hemen sartuko ditu 10-15 minutu. Orduan, hemen bai hartuko dute pixkat, zaporia, sojak eta ematen duena, ardoak eta ematen duena, eta asmoa da holako makiltxoak. Makiltzarra. Makiltzarrak, gero ingo dituguna da, gazta hortan, saltza hortan busti, eta hau da, hori pikoteorako, erolan pixkat, zerbait, ideia bat emateko, Bai, gustatzen die. Eta beraz, ikusi zeike bai, lehen esan dugun bezala, gazta saltza, zeike, bexamela eta gazta apurtxo bat bota, eta oiasko makiltxo batzuk bai badauz, nun, osagaiak azten zaren irakurtzen, eta hori oiasko baino, beste osagai pila bat, irina, almidoi pila bat, eta honek azkenean behitu, etxean inja, bakarrik oiaskoa da, olako saltza bat gabardina moruan erabiliko dana, eta guk egin dugula, gure osagaiekin saltza hori. Ez daukala inungo gehigarririk, ez daukala ezer, konserbatzeko, ez azkenean, kontutan izan, haiek egiten dituztenetik, zenbat egun egon behar diren, jan arte, ez, da, hau guk etxean guk egin, eta jan ingo du. Eta ez dau nolatan, hau ez, janari holan askarra esaten dana, demonizatu bihar, ez? Ez da gutxio ere ez. Gaur, bi janari askar holan kako txartian egin ditugu, bat pizza antzerako bat irubiarrakin, eta oiasko makiltxoak gaztakin, baina ikusten duzue, etxetik hasitza eta orea landuta lehenengo momentutik. Hemen txebe bai, holako gabardina, oiaskua, gazta saltza bai guk egin jakoa, eta horrek, desberdintasuna asko egiten dau, izoiz gaioan aurkitzu zeikenakin. Konparatzen badozu. Piper beltz pixka botako diot, gatzik esan dako ez diot botako soja saltza erabileko, hemen nahi bauzue probatzen duzu lan pixkat, eta hor jakingo zen, gatza behar duen ere ez. Eta gero, saltza egiteko esan dako, hemen salda daukat, 1 gramo gutxi gora bera, eta botako diot beste horren beste gutxi gora bera, parmako gazta. Esan dakoa, nik olako saltzak eta iteko gero birrindu ingo dudanez, berdin zai, baina nahi hau ditut behi gaztak eta. Hori bai, honek emango dion indarra eta sasoia, ezberdina dira. Etxe oso lan puxketetan, ez tozu itxen birrindu. Ez, gero ingo da, hau urtu ingo da hor. Hau da, horra doa, aukitxota moztuta, eukingo dut, irakiten hemen honekin, gero esnegaina botako diot, eta behin esnegaina eta dana 5 minutu irakiten izan ondoren, orduan birrindu ingo dut, eta horrek ingo dut, batu ingo dut, eta testura krematxu utziko dio. Bestela geratuko da, pinportatxokin moduan, ez dagoela moztuta, ez dagoela txarra, ez dago, arazorik ez dago. Eta honi ere, zerrez eta honek badauka olako ikutu asiatikoa, aziarra,
Ba, azukre pixka botako dut, hemen azukre pixka erabili dut. Hemen Ara, ere, saltzen be bai? saltzan ere, Ditu. gozo puntu bat, koiaraka txiki bat, azukre beltz erabiliko du hemen, Bai? tak, eta hau, sandakoa, oin, urtutzen, 5 minutu, bien bitartean hau ontzen dago. 5 minutu izan da gero, esne gaina boteko du. Beste 5 minutu, eta ero, ja birrindu, eta jungo gara, makiltxo hauek nun, frigitzen, holako sartai batean, olio pila batekin. Baina hori, gero ikusiko duzu. Bueno, lehenengo tanda indugu hor, hemen saltza ja bukatuta, iragazi, indudana birrindu eta iragazi, eta orain, boixe, frigitzen, hemen pixkanaka, eta kolore ilun hori berak hartzen du, Ez da gainen daukan geruza, ez da gutxo, zer gaina kontutan izan hauek barrutik egin behar direla, Orduan, hemen txekoaz bestatzuk egiten, hauek pixkat peltzen, zugetan ikan alizateko, ez dela erreko gara, eta hemen beste tandatxo bat. Itxura gozoa auki usaina be bai. Bai, holako honek gauzak, eta gaina, bueno... Bitxu, igual, ideia bat emondoztazu afaltzeko gaur, ze gaina gaur dakote plan oso ona, Bota. ETB bat piztu, eta sukaldarien Eta zu liga ikusi. Nola, gaur sartzen zara, saioan, agertzen zara, Patri. Bai, ni gaur agertzen naz. Nola garamazu zure burua ikustea telebistan, eta entzutea batez ere? Ez guak izu nik autoestima altu daukadala. Oso altu daukazula. Eta gustatzen jate ikustea. Bai, honoen gaiza Dauz, bi pertsona mota batzuk, olako WhatsAppeko igual audixua eta bidaltzen dauela. Eta entzun iken da bila dana berriro. Bai, ni horrelako. Bai, Bai, ni entzun itxenaz neri bakarrik. Zer, ondo esan duzun esan Ez broma, ez gustatzen da. Behin txoriene dauenian da igual etxien sukaldien, amai esatetzen, ai, kendu. Volumena kendu behintzat. Bai, ez gustatzen. Ez gustatzen normalian ikustia, hau ikusiko, ze ni gutxi agertzen naz, baina nire neba, Andoni, bera bai agertzen dala gaur sukaldarien ligan, beraz, beragatik ikusin biko da. Bueno, gu sukaldarien ligan ez gabiltza, baina sukaldean ibili gara gaur, kozinatu du, eta hemen dezkezue, gure, oiazko mokadutxoak, ero makiltxoak, gazta saltzarekin. Itali, hau. Bai. Ona, pasatuko, eta hemen, berorrek Ondo, hemen. hartu, horrek ez du saltzen du. Sigur. Bai, ondo erakutsita. Nabi. Altara berria daude, beroa daude denak. Bai, Saltza, bira, keia botatzen dago. Zer, danak ikutu behar duzuz? Hori da fruta da eta soia zen imoruen. Bai, jentia. Fruta erostea soia zenian, ez danak ikutzen duzula. Pikatu egiten du, Alberto. Oso txarra dago, Oso goxua gaur. Birrez da oso goxua inditxugu, Bixer ze. Eta erresa. Bai, oso erresa. Bixer mantendu inbikau, solan... Ni bihar ere, lasaina bat inbar dut, orduan Patri, egun asmatuko dugula. Zuek horrean marzarete, gurekin, eta gu bihar. Hemen txorienen. Agur.